Festa giroa iritsi da Antzuolara bertako herritarra jaiak hasteko gertu daude eta baita gu ere, Tariana. Hala da, Aitor, urtero bezala sokarantza eta ikurriña dantza izango dira Antzolako plazako protagonistak. Eta horrekin batera iazko jaietatik aurtengo jaietara, jaiotako jaio berriek zapia jasoko dute eta baita herriko bi nagusiek ere. Protagonista guzti horiekin egongo gara datozen minutuetan. Gu prest, Tariana? Bai. Zuek ere prest zaudete? Bagoaz!
hementxe herriko plazan lehenengo lerroan gaude, Maritxu Mondragon, hementxe Eloi Sánchez ere alboan daukagu. Izan ere gaurkoan Maritxu jaixetako protagonistetako batzuk zeuei bisok izen zai, ez da? Berau eta neu. Hori da. Izan be, Onartzen dut. jaixetako zapixa jaso duzu ezuei. Mila eske. Eta ze moduz hartu duzuzuk albiste hori Maritxu gaurkoan hemen protagonistetako bat izete hori. Anima guztiakin. Eta gusto guztiakin. Hementxe, jaiak azteko gertu, baina niri txoritxo batek esan dit, Maritxu, oinati arrazarela jaiotzez? Benetan eskondu eta etorri nintzen ona. Ola bartakoa. Ola bartakoa. Ni dana dakite. Txorika, formala. Bueno, Maritxu, oraingo jaiak ospatzen ari gara hemen antzulan, pentsatzen dut gogoan izango dituzula, orain urte askotakoak ere bai, zelakoa ziren lehengo jaiak eta gaur egungoak? Bai, golak. Berdinak? Bai, nire gaunen 50 años etorrian nahona. Así que mentxo gustora bizi naiz. Eta beti jaiak ospatzeko gertu? Bai. Ba, segi horrelaxe, umore honean jaiak ospatzeko gertu aurtengoak ere hementxe. Hasi dira ofizialki, gozatu, eskerrik asko. Bai, zuri eskerrak, Protagonista batekin, Maritxurekin egon gara, baita Eloi ere alboan zuen, eta beste protagonista batzuen gana gerturatu naiz. Izan ere, hementxe, dantzariak ditugu, zuek ere gaurko jaien hasieran, ibilizaretako fin hortxe herriko plazan dantzan, ez da? Bai. Zein dantza taldetako kideak zarete zuek? Oinarin dantza taldeko kideak? Bai. Eta gaurkoan hemen herriko plazan, zein da egin duzuen dantza? Ikurriña. Izan ere, ohitura da ikurrin dantzarekin, jaien hasiera ofizial hau egitea, prestaketa lan asko egin beharko zenituzten zuen gaurko egunerako, ez da? Bai. Zenbat, entxegu egin dituzue? Asko. Asko? Eta urduri etorri zarete? Pixka bai. Bai? Zergatik? Ez dakit, mozinua neukan eta tximeletak neuzkan. Tximeletak emozioa borbor dagoelako, baita herritarren ikusle direnen alde, eta zuek ere izan dituzulako dantzan egin beharreko, ezta? Bai. Bueno, abikote hementxe segi gozatzen, hortxe, ari direlako herriko plazan ere dantzan, eta guk ikusten jarraituko dugu.
Hemen udaletxeko balgoira egin dugu, izan ere beste bilagunekin egin dute hemen topo, zuek ibilizarete soka dantzan udalbatzeko kidekin batera herriko plazan, eta urten gainera estrainakoz. Bai, hori da, jaixeta nola hemen dantza itxen duna lehenengo alditxea da, baina egia da San Juanetan aurreko urtean ingeniuala dantza hau baitxa. Zer moduzko esperientzia izan da? Ona, diferentea azkenean dantzataldeko bakarra ginen, baina gustora eta beste esperientzia bat. Protagonista batzuek esan digute emozioz bizi izan dutela, zapia jaso dutenean ere bai, herriko nagusiekin egon garelako. Zuek emozioz bizi izan duzue une hau? Bai, azkenean beti antzolako jaixetan dantza itxea diferentia da, jende pila juntatzen da, eta hori jaixak dianez, sekula baino jende gehiago goten da, eta posgarrixa da hola plazia beteta dantza itxea. Bikote jaiak hasi dira ofizialki, orain bai, zuentzako antzuelako jaiak zer dira? Uretako egun importantia ez, azkenean dano juntatzega eta ondo pasatzeko egun bat. Hori da, azkenean kristonamentia egoten da, azkenean urtean 4 egun dia, eta 4 egun horretan sekulako ambientia egoten da. Hasi besterik ez dira egin jaiak hementxe egon gara gu jaien hasiera honetan, ikurrin, dantza, soka dantza, jaio berri herriko nagusia izapia jarri dute, protagonista guzti horiekin egongo gara. Egongo da, goiena.eusen, zarean eta telebistan baita jaien berri edukitzeko aukera, eta bertan izango gara gu herritarrekin batera gozatzen. Laizzer arte!